sartuko gara. Oso Nahi ondo. duzune, nahi duzune. Oso altu neuzkan nire aurikularra. Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu, goizeko 10:39 minutu eta sustatuko tartea tokatzen da, ostegunetan bezala. Egun batzuk ordu aldaketarekin edo egun aldaketarekin izan dira, baina bueltan daure, Luisio Fernández, egunon. Egunon bai, Zer moduz? ostegunero, Bai. ia ostegunero bezala. Hori da. Dan ondo? Bai, lanean bulegoan arropatzen hauzu. Hori da. Bueno, Luisio, beti bezala gogoratuko diegu entzulei, zuen webgunean sustatu.eusen aurkitzen diren albisten errepaso txiki bat egiten dugula, batzuk aukeratu eta hoien inguruan hitz egiten dugula tarte honetan. Eta gaurkoan nondik hasiko gara? Bueno, pues aurretik ere komentatu izan dugun kontu bat, ondo iruditzen bazaizu. Vale. Googleek bilaketetan egin genituen aprobak, bertsolari izenekin eta beste izen batzuekin bilatu euskarazko euskarazko figuratutako ordenagailu baten, Google bera euskaraz eukita, moldatu dezakezu hori ere, eta hala ere lehen emaitza gaztelerazkoa ematen zigun. Hori da, bai. Adibidez hori Wikipedian ere, euskarazko Wikipedian ere igarri egin zan, orrialde batzuek bisita gutxiago ez euskatela, konparatuta gaztelerazkoekin, bai. Eta, bueno, pues, eta honekin gehiago kezkatu zian katalanak. Ere bai, hau ere komentatu genuen. Bueno, horren zuzenketa baten berri ere eman genuen, eta halako emaitza batzuk aztertu ditugu, eta batez ere .eus fundazioak, euskal dominioak kudeatzen duen fundazio horrek, datu batzuk bildu ditu, eta Estrasburgon, Europako Parlamentuan egin zan jardunaldi batera eraman zituen, eta bueno, erakutsiko dizuet datu batzuk, hau ondo, baina batekin azten kontu batzuk. Orduan, noa pantalla bat, partekatzera Twitchetik gure ikusi dezaten, hori da. Hemen dakagu titularra sustatu atera genuena, Googleek hobetu du algoritmoa, baina euskara bigarren mailan uzten du oraindik. Orduan, konparaketa bat dago, nola zeuden euskara gaztelania emaitzak webune orokorretan eta Wikipedian, eta, bueno, hemen orain erakusten ari zen grafikoan ikusten da, nabarmen, baina ez beti, bilatzen duzunean gauza bat, euskarazko konfigurazio batetik, bueno, lehenengo emaitza, euneko 80, euneko 73 inguru tartean, segun ze kabiltzan bilatzen, ematen du euskara. Eta leno erdia baino gutxio, edo hortxe geunden. Orduan, bueno, bada aurrerakuntza bat, baina .euseko Josu Baldinoak eraman zuen kexua beste gauza batzuk egin gabe daudela. Google Ads izeneko iragarki sistema ezin da jarri euskarazko webgune batean. Ez dira fiatzen, zer dian gure webguneak, holako zerbait izango da. Google Chrome nabigatzaile munduan datuena dena ez dago euskeraz berez interfazea, gero konfigurazio kontutan eta jarri daiteke, hobezpenetan, baina bera ez dago. Eta bilaketa aurreratuetan ez dago euskeraz edukitara murrizteko aukerarik. Hau esplikatuko dut. Bilaketa aurreratuan ez dago euskarara murrizteko aukerarik. Bueno, hau, hemen hori da, grafiko bat erakusten nahi naiz Googleek berak eman zuenean, orain dela 2 hilabete edo, konponbidearen berri, gainera, bilaketa aurreratuan daukazue aukera murrizteko. Orduan, pantailazoa jarri zuten alemanezko bilaketa aurreratua, erakusten ari gara, Bergzeug hori da bilaketa aurreratua, eta bilatu zazu bakarrik alemanez. Hori egiteko aukera balego bezala. Bueno, euskarazko Googleeko interfazean ez dago Bergzeug horren parekorik. Ez dago bilaketa aurrerakoa, fitxarik ez dago. Orrialdea badago, baina ikusi dezagun,
orain nago orrialde horretan klikatzen, Bai, ikusten da, ezta? bai, bai, bai. Letrak handituko ditut, pixkat, bueno, bilaketa aurreratuaren horria, eta orduan, zer bilatuko du? Bilatuko dut Isadora Duncan, adibidez, Mhm, dantzari bat. Dantzari ospetsua 20. mende hasierakoa. mhm. Eta mugatu ezazu alemanera, ez adibidez, mugatu ezazu euskarara, ba, ez dago, Zerrenda horretan, ez dago. Eta katalana badago. hmm, Orduan, mugatu gabe bilatzen badut, zer gertatuko zaigu. Bueno, lehenengo emaitza euskarazkoa bueno, ematen dit, begira. baina murrizteko aukera baneuka, gero gaztelania zein ez irakurtzen gauza gehiago, aukera Mhm, gehiago bai. gaztelaniaz, baina atzera eginda katalanez mugatuko banu, ez bakarrik lehenengo emaitza guztiak emango lirake, Mhm. uste dut, noa laburtzera, A ber. murrizketa katalanaren arabera. Mhm. Horixe moldatu du bilaketa aurreratuan. Euskarazko interfazetik ari naiz, Bai, bai, bai. Baina euskaraz zegoen aukeretan ikusti duzu bezala. Mhm. Bilaketa ematen diot, eta, bueno, lehenengoa Wikipediakoa, baina Baina hurrengo albisteak eta... bideoak ere, bointzat, bueno, ez dakit oso ondo da bile, baina bideo reinventant la dansa, Mhm. la del bal del mocador, bueno, katalanez daude, gero kastelania sartu du, bueno, enciclopedia Cataluña, badago kastelania ez, hau ere beste hauek, bueno, Bueno, mm, murrizketa egiten du katalanera, eta hori da. euskarara zergatik ez, diskriminatuta delako. Eta, Nik uste dut teknikoki Googleek dituen ahalekin, hau ez zala arazo izango, ze hizkuntza detekzio sistemak badauzka, bai, hori da, bai, bai, bai. ez da zaila, markatu Mhm. dezake orrialde hau euskaraz dago, beste orrialde hau katalanez, eta beste hau armenieraz dagoen bezala, zerrendan Bai, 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 bai. horretan zeuden hizkuntzatik, baina ez du egiten. Itzultzen naiz ni arpegia emanez, Bueno, eta, bueno, hau ez dugu idatzi, baina Josu Baliño dela Puntu Fundaziokoa, bera joan zan Estrasburgora, mhm. bera egonda kontaktuan Google egin eta zen diote, ahaztu ez pasarete 10.000.000 hiztun, ez dugu kontutan hartzen. Orduan, Zuk esan bezala unibertso honetan ez diskriminatuta. zaigu tokatuko. Baina nik uste dut, teknikoki kontu merkeba dela hori egitea, eta zergatik egiten ez duten egiten, bueno, hori. Eta gero besteak, ezta? Orduan, bueno, vale, eskerrik asko Google, gaizkite zenuna erdizka konpontzeagatik, baina gehiago neko nuke. Hori da, Pauso gehiago emateko aukera badaudela eta ez direla beharko luke. ematen. Hori da, beharko luke. Eta esan dudan hau ez da oso zaila, nire iritziz. Eta haure proposatu zuten, gainera, begira, ja hizkuntza ikaso egiten diegu, eta begira hau. Baina, Nik neuk idatzen nien, aizu, baina gure hizkuntza zen, aztertuko dugu. Aztertuko dugu, baina, orain kafea atzanoa, eta hangeratu da. hori da. Bai, bai, bai. Bueno, ba horixe, pausoak bai, baino oraindik ere lan asko egiteko badagoela, eta antzematen da. Eta, bueno, agian batek daki, Luisjo, igual iristen da, eta muga hori jaisten dute, ez? Hizkuntza hitz egiten duten Iristen danean nun argitaratuko da? sustatu.eusen. Por supuesto. Korta egin. Ez gara CNN edo BBC, baina euskara eta Bai, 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 teknologia bai. kontuetan, bueno, ez Hori da. erreferentzia. Jarraipena egiten duzue eta aztertu Bai, egiten duzue. enteratzen gara, saiatzen gara. Hori da. Eta nondikan jarraituko dugu euskara gaurko Euskara eta saioan? teknologia, beste Bai. kontu bat, eta hau ondo dabilen gauza bat, jakin Mhm. duguna aste honetan. Vale. Eta da, bueno, dauden itzultzaile, euskarazko itzultzaile automatikoak, bueno, jala iruzpala urte, igual bizpeiru, ez dakit. Bai, bai, bai. Salto bat eman zuten, kalitatean, dago Eusko Jaurlaritzarena, itzuli izenarekin ikusten dana, batua.eus izeneko beste badago, Elia izenekoa da Luiar Fundazioak erabiltzen duena, Mhm. modo desberdinetan, plugin bezala, mugikorreko aplikaziotik, webgunean ere bai, eta Hori da. gehigarri bat aurkeztu diote honi, eta da Telegram bidez. Ah, begira.
eta orduan Telegram da, WhatsApp bezala, baina Telegram, hori da. Kontua da, lagun bezala gehitzen baduzu Elia, Bai. arekin elkarrizketa bat eduki, honetarako, zuk bidaltzen diozu testua, eta beste hizkuntza batzean itzultzen dizu. Bueno, Begira. nola gehitu Telegrameko ze kontu dan, hori sustatuko artikuluak dago. Atzo argitaratu genuen, eta, bilatu, eta Telegram baldin baduzu, mugikorretik edo web ingurunean ere erabiltzen baldin baduzu, bi munduetan funtzionatzen du Telegramek, gehitu zazu, eta erakutsiko izuet nire Telegram, mezu okerrik sartzen ezten, baina, sekretu bat nik egin dut urrats hori. Gehitzaena Elia lagun bezala. Eta berriro partekatuko dut pantalla. Vale. Hementxe dago. Beste konversazio batzu bezala, baditut Elia. Eta, orduan. Eta esan duzu, lagun bezala gehitu duzula, Elia, zure kasuan, ez? Hori da. Ondo hain ez partekatzen, ez da? Bai, ikusten ari gara Eliarekin konversazioa. Momentu honetan daukat konfiguratuta nik espainolez bidaltzen badiot, berak euskeraz erantzungo bidala. Orduan, idatziko diot, estoy retransmitiendo por la radio unas noticias de tecnología, tecnología y lengua, para probar una nueva funcionalidad de la red social Telegram. Vale. Mezu batean idazten duzu hori. Bai, okurritu ditu. Baina, kopipega egin ezake. Bai. Bidaltzen diot. Erantzun dit. Segundu, atento zegoen. En línea edo esaten dan hori, nola esaten? Esklabu bat erabiltzen baldin badute. Jenteari erantzuteko, atento zegoen esklabua. Ikusi duzu, eta Twitchetik ikusi dute. Eta irakurriko du, zer esan digun. Hori da, bai. Teknologiaren eta hizkuntzaren berri batzuk ematen ari naiz, irratiz, Telegram sare sozialaren funtzionalitate berri bat probatzeko. Bueno. Perfecto. Ez diogu bidali oso gauza komplikatua, eta primeran egin digun. Orain, Eliak hizkuntza bat baino gehiago dauka. Orduan, nola momentuz daukat, bidali gaztelania jaso euskera. Baina hau konfiguratu daiteke, eta hori ere egiten da aginduekin. Eta agindua da, barra jartzen baldin badut, laguntza, aukera ezberdinak. Hiru agindu ulertzen ditu. Eta kasu honetan, language da hizkuntza selekzioa egiteko. Orduan, maten diot language, jazten badut, bidaltzen diot hori, eta ematen dit aukeratzeko jatorrizko hizkuntza, orain daukatena espainola, ez eu ikusten ari gara pantailan, eta helburukoa, helburukoa. Bueno, jarriko du, aldatuko dut, katalanarekin ibili gara bai, Isadora Dunkaren tabla, jatorrizkoa aldatuko dut, eta jarriko dut katalana. Orain, jarri zait, eu, eta ja konfiguratuta daukat katalanez bidali ezkeo, euskara jasotzea. Orduan, honek, eta berriro ikusiko dugu, aukeratutako hizkuntzak izan daitezke, espainola, euskaratik gaztelaniara pasatu dezakegula, eta uste dut inglesera tola ere bai, galiziera, katalana, frantsesa eta inglesa. Bueno, katalana usten dut, utzi dazu orain, beste pantailaren batean neukan Isadora Dunkaren testuren batea aurkitzen. Eta... Kopiatu eta pegatu egingo duzu konversazio honetan. Bai, hau ez. Hartu zei rollo makabeo bat hemen, markatu. A ber. Ez, oi. Bueno, Wikipediakoa bestela? Wikipediakoa joango nahiz, bai, markatu. Azkarrago.
Bueno, Wikipediak badauka Bai. Isadora Duncanen zera. Ez gustatzen hau. Ez dauka Wikipedian horri hori. Bueno, beste... Begira, gure konversazioan, gure Bai, zuzendariak, programa honen zuzendariak mezu bat bialdu digu, Luisjo. Eta esan. hortxe duzu testua kopiatzeko eta pegatzeko nahi izanez gero. Nondik, Twitchen, gure konversazioan, Twitcheko konversazionetan, mezu bat iritsi zaigu. Nondik, kalduta nago. Ez Gu dut Twitcheko hiruok, leioa ireki. hori. A ver. Twitcheko leioan, gu Ba, hiruok, ia, a ver, bi bueno, ikusten gai... Eta katalan ez idatzi aldigu zuzendariak. Bai. Ara, vale. Mezu batean. Ba, Urrengo ez dut aurkitzen. zuzendari... Kopiatu dezakezu zuk eta bi... A ver, norbaitek... igual idatzi dizu Telegrametikan? A ver, Jon Lizarazuk Telegrametik biali dit. Bueno. Ya está, konponduta. Vale, oin ari gara, Jon Liz, nire redakzio... Bueno, ze traketxa nahi zen, berriro ere demostratu da, lagunduko espaldi norbaitek irratian, eta beste norbaitek Twitchen, nik zehar retransmitituko duen hemen teknologia. Bueno, eskerrik asko, orduan, kopiatu dut, pasatu diaten parrafo bat katalanezkoa, Isadora Baneixera San Francisco, Estados Unidos, hau katalana da, el seu pare Josep, berriro ere Eliako esklabuak berehala, eta irakurriko du, Isadora San Franciscon jaio zen. Estatu Batuetan. Josef aitak familia utzi zuen Isadora txikia zenean. Geroago bankuko iruzurra leporatu zioten eta kartzelaratu egin zuten. Horrek egoera ekonomiko zaila sortu zuen Duncanen etxean, eta familiak fede katolikoarekiko zuen urruntzean eragin zuen. Isadora askotan ate sinetsitzat jo zen. Hau, azkenengo esaldi hau, atea konbentzuda. Ate sinetxia, bueno, literalki egin dako. Hau, esalditxo baten okerri indigu, baina, bueno, bere bigografiaren lehenengo zerean, hortxe. Orduan, eta euskeratik, berriro jarriko du languages, euskarazko zerbait, nola itultzen duen, beste hizkuntzatara zertu daiteke, languages is language, singularrean. Jatorrizkoa jarriko dute euskeraz, eta helburukoa, galiziera, eta orduan hartuko dut, sustatuko testu bat hartuko dut. Vale. Hemen, Elia itzultzailea iragartzen duena. Vale, ados. Eta bidaltzen diot. A ver. Vale. Eluiar, fundadora de ILIA, integró a traductora automática ELIA na aplicación Telegram. Tanto a través da web como da aplicación, funciona moi ben. Resulta moi práctico. Usted, galiziera zuzena. Tono pixka falta zazu, Luixo, Tonoa, baina bueno. Tonoa, bueno, eibarko azentuakin. Irakurria, ez dakit irakurtzen galegoz, baina, bueno, bueno, bai, tresna badagoela, bai. Gainera probatu dut testu luze xamar egin eta ere ondo funtzionatzen du. Ez dakit muga bat ote daukan, itxasten badut Biblia oso itzuliko dit, ez dakit, ez dut probatu, ez dut apurtu nahi ere atzeko esklabuaren lan hori. Ondo da, baina, tresna jada erabiltzeko, prest, martxan. Ez dut eman elbidea nola gehitu hau, baina hori sustatuko artikuloan dago, edo, bueno, ez dut Eluiarrek berak ere prentsagoaren bideo bat ere badago. Bai, bideo bat ere badago. Bideoa da, mugikorrean nola egin, baina webean egin dugunaren oso antzekoa. Hori da, Luixo, hementxe amaituko dugu gaurko tartea, eskerrik asko, beste behin guran egoteagatik, eta hurrengora arte, esango dizugu. Bale, datorren astera arte. Ondo izan, agur.